Egunon ikusleok, dakizuenez Europako azokarik garrantzitsuenetarikoa Durangora iritsi da. Aurton azokak arrakasta izugarria izaten ari da, batez ere euskaldunen artean. Edizio asko egin dira, hain zuzen ere hau 53. da. 457 postu aparte hartzen dute, horrekin batera 429 nobedade berri ekarri dituzte. Merkatu hau 5 egun dugu zabalik, landako gunean. Bestalde 115.000 pertsona inguru etorriko direla aurre ikusten da. Orain Xabierrerekin konektatzen dugu ea zer kontatzen digun. Urtero bezala, Gerediaga elkarteak antolatzen digu merkatua. 1975 urtean sortu eta Durangalean lan egiten duen elkartea da. Bere zeregin nagusia eskualdeko ondaria berreskuratzea, balioan jartzea eta zabaltzea da. Gaur egun, elkarte horrek lehiaketa bat egiten du azoka representatzeko kartelik onena aurkezteko. Aurtengo kartelaren egilea txakur gorria da. Kartelak aniztasuna representatzen du. Ez hori bakarrik, landako gunean azokak irauten duen bitartean izaten diren mugimenduak ere representatzen du. Merkatuaren leloa da, asko dira, da gainera lelorrekin batera poltsak saltzen dituzte euro batera. Eskerrik asko, Xabier, zure informazioa oso erabilgarria izan da. Ikusten duzuenez azoka honek historia harrigarri bat du atzetik, ea deienek kontatzen digun. Azoka honen lehenengo edizioa 1975 ospatu zen Andramariko elizpean. Abenduan, ez ezik azaroaren batean Domu Santu egunez. Jaialdi hau Euskal Herriko liburugintza eta diskogintza ekoizteko sortu zuten. Merkatua larunbat goizetan prestatzen zen. Berriz, arratsalderako prest zegoen azoka domeka goizetan aurkezteko. 1974 urtera arte Andramariko elizpean egin zen urtez urte salmenta hau, baina tartearetan urte bateko etena egon zen 1977an, ezen azokarik egin Andramariko elizan konpontze lanak egin zirelako. Erlijio arrazoigatik merkatu plazan egin behar izan zen 1974tik 1986 arte. Durango apurka-apurka liburu eta diskoez harago euskal kultur eragileen topagune bihurtu da. Mila esker deiene, orain Elenerekin konektatzen dugu azoka honek izan dituen ekintzei buruzko informazioa emateko. Teknologia, zinema eta antzerkiko ekintzak antolatu dituzte orokorrean. Abenduaren 5 ikasleen eguna da, eta kontzertuak, tailerrak, ekitalitziak eta abar antolatuta daude. Azokan, musika ekitaldiak ere izango dira, esate baterako, Aiznebeltza, Untza, Gatibu, Izaro, Dekot eta bar eta bar. Bestalde, diskoi dagokionez, nobedaderik aipagarrienak hauek dira. Gatiburen azken indioak eta Zutagarren maitasunaren pasioa. Berriz, liburuei dagokionez, 26 musu Ana Miltzensen eskutik eta Onin eta Basoko misterioa Ibon Martin egilearen gandik. Amaitzeko, Durangoko azokara baldin bazatozte proposamen batzuk egingo ditut. Ongi etorri euskal mitologiaren mundu magikora. Liburu hau oso gomendagarria da euskal mitologiari buruz gehiago jakiteko. Gainera, irudi asko ditu, eta irudi horiek handitzeko errealitate handiturako aplikazio bat du. Izaroren izondizka ere asko saltzen ari da, lehen musual liburuarekin batera. Ana Stanisewskiren eskutik. Eskerrik asko Elene, emandako informazioagatik. Eskerrik asko zuei ere ikus-entzuleok. Bihar arte eta ondo izan.